Ez, ja, Beraz, on air. zuzenean gaude. Ikasi du zuzendariak Bai, zuzenekotan sartzen. oso ondo. Ondo? Dana ondo? Bai, venga, Vale. aurrera. Goizerokoaren lehenengo orduan eta ostegunero bezalaxe sustatuko lagunak berrez ditugu. Irrati bidez entzungai eta Twitch bidez ikusgai duzue zuzenean saio hau. Euskara eta teknologia uztartzen dituzten albisteak partekatzen dituzte sustatu.eusen eta horietako batzuk aukeratzen ditugu eta hementxe kontatzen ditugu. Bueno, Luischo Fernandezek kontatzen dizkigu, egunon, Luischo? Zure laguntzarekin, normalean. Elkarren arteko Komentarioekin. aukeraketa izaten da. Sustatu guk idazten dugu, baina, bueno, gero, Bai, egoten da komentario bat. Hau tratatuko dugu bestea, eta, bueno, hori da, hori da. hori da. Bueno, Luischo, zer moduz ondo? Ondo, bueno, Mhm. azteko albisteekin, hemen. Bueno, eta gaurkoan, parre pixkat ere egiteko aukera izango dugu. Ze Bueno, batzuetan seriogi jartzen geha, da gaurkoan edo, bueno, kasu oso bitxi bat, mhm, sareetan eta ikusi da, eta papelean ere bai, esango bai, dugu, orain. aldizkari bat aipatuko dugu, ezta? Bai, hori da. Vale. Egingo dudana da, erakutsi albistea, Mhm, gure sustatu, beste toki batzutan ere agertu da, sustatu nire kontatu dugu. vale. 8 apellidos vascones aldizkari azalaren afera. Bueno, 8 apellidos Vale. vascones pelikula hori ez da existitzen. Baina Ez? ikusten dugunean orain hemen eh, azal bat, Mhm, nola agertu zen, bueno, agertu da eta desagertu da, baina bueno, lehenengo kontatuko vale, dugu vale. arkeologia historia dela aldizkari berezitu bat, Mhm, editorial batek olako gauza neko berezituak egiten dituena. vale. Aspekto historiko, divulgatibo, Mhm, zehatzen inguruan, Espainian, eta itxura baten edizio zainduak, eta, bueno, pues, mhm, banatzen da kioskoetan, eta liburutegietan, eta, bueno, pues, vale. eh, Despertaferro izeneko erakunde bat da, eta ba orain dela pare bat hilabete edo ja aurreratu zuten, urriko alea Vale. baskoiak izango dira, baskones, Mhm, eta hor agertzen dira baskoi familia bat, esango dugu, irratitik, bai. eta Artze ututxitik txakur ere badau, eh? eta Bai, euskal arrazakoa izango da gainera. bueno, O nafar arrazakoa gutxienez. bai. Eta familia horretan, ba, aita batek dauka irulegiko esku bat hola lepoko Mhm, gisa, bai. haur bat eusten dio, eta atzean andrazko bat, eta bueno, Mhm, gizon hori eta andrazkoa dira, marrazki bat da, ez? Marrazki bat da, bai. baina dira Dani Rovira eta Clara Lago, 8 apellidos vascos, film ultrapopularra egin zutenak orain dela urte batzuk, ez? Orduan, Mhm, azal hau ikusi eta jiji, 8 apellidos vascones egin nahi izan dute hemen, bueno, bazirudien, ba, halako marketing taktika bat, ba, pixkat, mhm. bueno, ez dakit, dotorea ez dirudi, ez, hola, Ez, pixkat, historiaren berridazketa arraro bat bezala, baina, bueno, minik ez zuen inork hartu. Edo ez zen ez, ez, inor. ez. Ez dut uste inor minduta sentitu zenik aurrerapen hau ikustea, Bai. ez? Eta baina, bueno, eta orduan, joan den astean iritsi zen paperezko Alea, bai. produktu hau, eta, bueno, sustatu jarri ditugu eh, Eske, aurpegien, bueno, igualak dirala, esateko. Batez igualak ere, dira. Dani Rovira hobeto lortua dago, Clara baino, esan dezagun, Bai, baino, Eurak dira, antzematen da, bera dela. Bai, eurak dira. bai, bai. Baina, norbait fijatu zen irulegiko esku horretan, lepotik zintzili zeukana, dala gauza bat ere ahistorikoa edo Aha, irakurri dudanez, bai. ematen du zintzilik zegoela ate edo horma batean, baina Mhm. pertsona bate gainean eramatekoa izan zitekenik, ba, ez dirudi, ez? Baina, Ez bueno, da. ba, hemen
eh, zintzilik zeukan eta zorioneku eta hoie Mm, galdu egin dira zeinu bidetik. zeinu baskoniko, iberiko hoien ordez Vale. irakurtzen dena da Espainia. Alfabeto latinoz idatzia. Bueno, halako eine ez dakit daukan zeinua gainetik eta A Mm, pixkat berezi bat dago, baina bai, bai. Espainia Baina jartzen. bai. Garbi. Eta honen sorpresa erama hau zer da hau? Norbaitek esan zuen, hemen Espainia jartzen du. Bai. Txiste bat da. Eta ba, etorri da komunikatu bat Mhm. Hau guztia azaltzen. argitaletxearena, Vale. ez ginen konturatu. Ilustratzaile bati enkargatu genion lan hau eta ez ditu instrukzioa jarraitu, ze ematen ditugu Manoa. zuzen. A Beste norbaitek esan digu. Norbaitek esan digu, a ber, adimen artifiziala, baina adimen mm, artifiziala ez zaio okurritzen hor Espainia idaztea. baina agindua ematen baldin badiozu? Espainia idazteko, bueno, ez dakit. Ez dakit. Bueno, edozein modutan, ilustratzaile, nik uste dut ilustratzaileak egin duela hor eskua sartu, teknikaren aldetik, erabili badu berak tresna bat edo Vale, beste, edo tal, beste baina hori ez dakigu. nik Vale. esango nuke hori, bueno, ba, Photoshop erabiltzen den bezala. Bai. Baina, bueno, Teknologia pertsona humano bat dagoela hor. bai, hori Vale. da. Teknologia Vale. bat erabiltzea zure abilieziaz edo bestela laguntzaren batekin pertsonaia bati Dani Roviraren Mhm. aurpegia emateko, ba tira. Bai. Baina hemen Espainia jartzearena halako kutsu ideologiko batekin ere egin duela Bai. ematen du, ezta? Eh, txorakeria Jakinda bai. txorakeria bat norbaiten aldetik eta aldizkariko bueno, argitaletxeak oso argi esan du, hau onartezina da eta Vale. erretiratzea agindu dute. Pentsa. Ale hau eta bueno, pues hori ere pixkat iruditzen zait, en fin, ba, ez oso tipikoa, esango genuke. Egia esan ez. Errore politiko baten aurrean, atzera egin eta barkamena eskatu. Gero esan dute ere ilustratzaile honekin ez dutela lan gehiago egingo, Mhm. ze ulergarria da. Bai. Eta, bueno, orduan, ba, paperezko ale bat eskuratu duenak, igual balio du Hori esan behar harribitxi bat. nuen, ze halako kontuak gerora, bai, izaten da, Sasoi ez? batean, Sare bereziak eta gauza hauek zian, erroreak eta zian, seiluak eta bildumatzen zirenean, horiek bai. zian balio gehiena zeukatenak. Bueno, ez Hori dakit da. gaur egunean, eh, Nik aro uste baietz, Bai. bai, balioko du Nik zerbait. uste bai. Espainiako eskua eta Irulegiko eskua, ezta? Bueno, pues, Bueno, ona albistea. Eta, bai. bueno, gero, esteka batean edukiaren Bai. berri dago, Mhm. Ixa edo Twitterren zabaldu zuen, a ber, kargatzen zaigun, hortxe dago. Eta, bueno, hau sustatuko albistegitik iritsi gaitezke ona, badator, eta, bueno, ba, ateratzearekin batera kontatu zuten, eta, bueno, barrualdea nola dagoen eta, ba, badaude ilustrazio gehiago, pertsona horrenak ote Bai. diren edo, ez dakit, baina, bueno, erreportaia landua zegoen, Bai. Argazki eta ilustrazioekin, eta testuak, ba, bueno, pixkat iritsi zaigu, ze idatzi zuten. Irulegi eta Baskoiak, bueno, ematen du lotuta daudela, hau da, Mhm. esan dezagun, Aztarnategi hori, herrixka hori Bai. Baskoiena zela. Baskoi horien euskera zeukaten edo, bueno, hor beste kontu bat Hoi dago, beste, ja. ez dakit, eta segurazki nik despertaferrorioi errespetu pixka diot, eta landuko zutelakoan, kendu dutenean azal hori, Ja, ba, nik uste bai. dut, ba, ikuspegi bat besteat, bueno, geratu gara jakin gabe benetan letra txiki horretan ze jartzen duen. Bai. Eta ez dakit, pentsatzen dut hurrengo ale baten azaletik kenduta ere, ba, edukia aprobetxatu beharko luketela Bai. sartzeko egin duten erreportaia hori. Berreedizio bat, ez? Beste Bai, formula bueno, batekin bai, edo
ni zer dakit, igual azaroko alea ja prest daukate, baina aprobetxatu beharko lukete. Eta nik Bai, espero dut, bai, bai. egingo dutela hori, ez da illa lana alferrik izan. Ja, Hori. hori da, hori da. Bueno, esan dugu, humoretik pixkat, gero Bai. seriotasunera pasa gara, ez? Adimen artifizialaren susmoarekin, baina, bueno, Hori da. gehiago adimen Bai, nazionalista batekin hor, ez? Norbaitek, bai, bai. nazionalista bakarrik dira, baina ez Bueno, dut badakigu uste. adimen artifizialari ere aginduak eman behar zaizkiola zerbait Bai. egiteko. Orduan, agindu horiek humanotik dator eta ideologia egon daiteke eta intentzioa. Saiatu zara Irulegiko esku espainolak sortzen akaso? Ez, ez dut probatu. Baino, Bueno, ez, bueno, ez, ez. sugerentzia, entzuleren batek entzuten Probatzen badu, baldin bado, sortzen bidaltzeko. badu Irulegiko esku politikoki adierazgarri bat, bidali diezagula, sartzen badu. Hori da. Bueno, 8 apellidos vascones, aldizkari azalaren aferarekin hasi dugu, Bai, izan ez halaxe dugu guk asmatu, orain dela bi hori da. hilabete norbaitek Mhm. atera zion, hau zer da, Hori da, horixe hori da, da. bai. Bueno, eta, adibidez, gomendio edo aholku batekin jarraituko dugu, Luisjo? Bueno, tresna txiki baten Vale, berri eman genuen orain dela egun batzuk, mhm, ariketa, egingo dugu, vale, eh, e-posta helbide okerrak eta zuzenak bereiztea. vale, momentu honetan Eh oso garrantzitsua ze Bai, iriste zaizkizu mezuak bai, edo mezu batean idatzita dago e-posta helbide bat eta hor klik eginez bai, eta bai, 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 edo norabait erantzuten duzu eta bueno, kontua da, eh eh, esaten den, erortzen garenean halako, phishing bai, edo, cracking, ekintza batean engainatzen gaituztela bai, internet bidez, askotan, gure erroreak dira, gure erroreak behartzen dutelako, ez? Gauza mhm, ez argietan ez dugu ikusten benetan hau benetan nire bankua da, hau nirekin komunikatzen dana edo bai, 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 engainu horiek erabiltzen dituzte. Helbideak, itxurak ere, bai, mezuak mhm, nola osatzen dian webgunean edo WhatsAppean edo tal, ez danak ematen bai, du bai, benetako edo anbiguoa eta horrekin engainatzen gaituzte. Eta faktoretako bat da e-posta helbideen kontu hau, mhm. benetako dira edo ez. Orduan dago test bat eta sartuko naiz honetan ere. Baina gaur egun zaila da, batzuk argi ikusten dira, baina beste batzuetan, zaila da, identifikatzea Bai, ontxe ikusiko dugu adibidea, tresna mhm, hau, email what the fuck izeneko helbide baten dago eta ikusi dezagun. mhm, Ingelesez dago, baina esplikatuko dugu nola doana. bai, Email erreza da, ezta? Hasi gaitezen galderak egiten. bai, Easy, @exemplua.com. Bai, vale, hala dira bai, e-posta. Izena, abildua, zerbait puntu zerbait. bai, Hori dira. Hau balidoa da edo ez da balidoa. bai, balido da, Bakoitzak ze uste duzu. Emango vale, diot. Zuzen, asmatu dugu. Hurrengora. vale. Eta plus bat baldin badago, ni gehizu Mm, lehenengo izenean, nik zalantzan jarriko nun. ez dago zalantza, dago Bai, balikoa edo ez balekoa. balidoa, Balekoa edo ez da balekoa. ez da balekoa. Ez da balekoa. Begira, Balekoa. Ni eta zu norbaitek bikote vale, e-posta bat sortu dezake horrela, mhm, baina horre ezkutatu daiteke lehenengo parte bat gehi plus eta zuk pentsatu bakarrik e-plusaren ondoren dagoena izatea bai, bai, izatea e-posta eta idazten diozula maite abildua ez dakiz zer, baina plus bai, batekin dago aurretik eta ez zaio maitere iritsi claro, bazaitu. claro, Bueno, hor mhm, tranpa horietako bat, ez? vale, Beste bat ikusteagatik, zerbait abildua. mm, invalid. Invalid, nik ere esango nuke, ze domeiniorik ez badago nola Dominio iritsiko pasada, da. bai. Vale, vale. Asmatu dugu, honek ez gaitu Vale, engainatu. ez, ez. Beste bat. Hemen izena falta da. Falta da maite, Mm, eta dagoena da, abildua esan zerbait.com. ez, invalid. Invalid hau ere.
Bai, Vale. hori ere asmatu dugu. Bueno, Bueno. a ber, eta oin, maite abildua zerbait, baina puntu zerbait hori, puntu ez dago eta tal. Invalid. Invalid. Nik ere uste dut, hau ez dela balekoa. Penk! Ah, begira. Mezuak esate dizu, abixatzen dizu. Hau, zaharkitua dago, baina sistema batzuek onartu dezakete, Vale. formalki balidoa da. Orduan, filtro batzuetatik, igual, ez da pasatuko, baina beste batzuetatik, bai. Vale. Inglesezko instrukzioa, azalpenak daude, baina, bueno, Bueno, guztira, bost adibide eman ditugu, eta gero eta bai, gaiztoagoa dira, beste batekin egingo dugu, vale. Ados. eta itxitzat eman, akaso, next question, eh, Hau, espazioak daudenean, eh, invalid. kontutan hartzen dira, espazioak ez dute balio, hemen, Ez. bakarrik hirugarren hitza esango nukenik, hirugarren hitza bakarrik da Espazios, bai. espazez, ez? Bai. Orduan, baina Invalid. uste dut invalid eman barrio jonokela, bai, Bueno, hori da. ondo. Espazio batekin idatzitako Luischo Fernández abildua, pues bakarrik Fernándezek balioko luke. Bueno, Claro, claro. hau asmatu dugu, eta, bueno, azkenengoa egiteagatik, eta espazio bat baldin badago abildua baino lehenago, Nik esango nuke ezetz. nik ere esango nuke hau invalidoa dela. Baina Vale. balidoa da. Begira. Eh, Esaten du, hau, zergategatik hau onartuta dagoela, for Batzuetan some agian reason, hau asmatu duenak ez dakit zergatik hau balidoa den, baina bere posta sistemak hau okertzat ematen duela. Orduan, baina, bueno, hortxe dago. Bueno, bueno, hemen geldituko gara, horregatik. Ba, hoxe, email ikasiko bidea. dugu ere, Bai. erabiliz horiek, baina, bueno, ikastea baino gehiago da, beti kontuz ibili, Bai. eta fidatu zaite e-posta helbide kanoniko batez. Hori da. Horrekin esan nahi dut. Printzipioz, baino, karo, kanonigo horietan ere, kontuz. Ze batzutan letra bat aldatzen dizue, eta, Luistxo galdu dugu. Ea gure zuzendarik lortzen duen konektatzea, eta segidoan bueltan izango gara. Bueno, Berreskuratu dugu konexioa, egunon, Luistxo, berriz ere? bai, entxufatu gabe neukan ordenagailua, eta bateria gastatu da. Ah, begira, Eta bueno, harrapatu gaitu hola. erresa zan konpontzeko arazoa orduan. Bai, bueno, kontua eh, barkatu, ez zaigu sekula gertatu holakorik uste dut edo. Baina, bueno, begira. Teknikak ondo funtzionatu izan digu, baina gaur huts. Bueno, uste dut gai bat azaldu dugula, Bai. e-postarekin kontu zibiltzeko, Mhm. e-posta kanonikoari kasu egin batez ere, Hori da, bai. izena, abildua, zerbait.com edo .eus edo tokatzen. Eta aipatzen ari nintzena zen, kanoniko horretan edo ohiko diren helbide horietan ere arreta jartzeko, ze batzuetan letra bat aldatzen da, Hori da. eta hori ere arazo. I nagusi bat tele batekin ordezkatu, eta Hori da, ez da hori da. Luistxo, baizik eta Iuistxo, eta Claro, euskal claro. esaten Orduan, dizun bueno, horrek. horixe. Zentzu guztiak martxan jarri behar dira. Eta Mhm. amaitzeko, Luistxo, Elon Musk Bai, aipatuko hau, dugu. joan den astean ikusi genuen albiste hau, Bai. Elon Musk, bueno, azarre zegoen hau Wikipediarekin, bueno, Aha. filonazi guztiak azarre daude Wikipediarekin, eta nik sortuko dut Wikipedia baino hobea, Grokipedia sortuko. Grokipedia sortu du. Bai, Grok Vale. da bere Twitterrekin lotuta daukan adimen artifizialeko tresna. Mhm. Eta pentsatu genuen, bueno, sortuko du, baina sortu duela ematen du. Bueno, horixe Vale. ikusi dugu, partekatuko dut, pixka, posible bada, Baina hemen ikusteagatik, aurreratu behar dugu, Grokipedia sortu duela, baino ze informaziokin. momentuz, ez dago ezer. Bilaketa emate izut, esaten du artikulu piloa daudela, Vale. espainolez, ia Alemaniaz. 2 milioi terdi frantsesez, baina bilaketa bat egin, Basque language,
eta ikonoa Wikipediaren Bai, ikonoa da, eta ematen duena da Search Basque Language on X. Oda, bilaketa bat Twitterren, Twitterren, vale. bai? Baina gero, azpian, zerbitzuak ditu, atzera joten banaiz, Bai, beste Wikipediaren kopia bada funtzionalki ere. Daude Groktionari, Grokdata, Wikipediak dauzkan bezala Wiktionari, ja, Wikidata, eta hauetan bilatu ezkero Eibar bezalako gauza bat, bai. agertzen diren emaitzak Wikipediakoak dira. Wikipediako datu basekoak, eta gainera aitortza bat dago horriaren azpian hori Wikipedia egiten Project. duena. Beraz, Wikipedia ez zaio gustatu, ez zaio Baina gustatzen, momentuz Wikipedia baina kopiatzen du. Hauxe da, hauxe hori. da paradoxa. Eta Vale, albistea, sustatun kontatu dugu, eta hau besteetak gauzatxo horiek esatez. hori da, hori da. Bueno, iritsi dela Grokipedia, baina Wikipediaren Bueno, beste zerbait izango dala uste dugu, eh? a ber, Beste irtetzen denean, zertan atento, bilakatzen den hau atento guztia. egongo gara. Oso ondo, Luistxo, mila esker, beste behin gurean egoteagatik eta hurrengora arte. Entxufea ondo jarrita. Agur. Ondo izan, aio.